ikusiko. Valentziri omena egiteko, ikusi duzuen bezala karteletan eta 9. urteurrena da, jada, hementxe itsaso honetan, ba, itota gelditu zela gaurko egun hautago batean. Bueno, gaur ekitaldia oso xumea egingo dugu, oso berehalakoa esan nahi dut, ez dugu inoren diskurtzurik eta bueno, norbait nahiko gale, baina ez dugu diskurtzurik eta egingo. Egingo duguna da aurresku bat. Gero bi kantu kantako ditugu. Hor horriak batzuek jaso dituzue eta besteak liburuzka duzuenok liburuetan hor duzue. Mendian gora eta gero itsasoari begira. Eta kantatzen ari garen bitartean, ba, lorea eskuan duzuenok, lorea botako duzu itsasora. Eta hortxe amaituko dugu. Bai? Egingo dugu aurrezkoa, lehenagotik. Eta aurrezkoa egin nahi duenak, ba, irten, aurrezkoa egitera, lasai. Egu lagun batzu bagare, baina zemat eta gehiago, ba, hobeto. Esan bukatzen denean, hau bukatuta ondoren, aurten ba, bere gonbitea edo egiten duguna, luntza edo, nahi duzuen izena esan, egingo dugu herria tabernan, eta gonbidatuta zaudete, hemen zaudeten guztiok, ara joan eta, bueno, pintxo bat hartu eta ba, berriketan egin, lagunekin, eta bat. Hori xe izango da, aurtengoa. Beraz, gogoratu, nik ez daukat esan beharrik zuek, nik hainbete dauk dakizue, Valentziren nortasuna zeintzen. Bera, izan zela guretzat persona eredugarria, guretzat eta gu bezela, ba, bere burua, ba, eskerrekotzat eta abertzaletzat jotzen duenaren txat, eta abertzale ez dena baina demokrata den edonoren txat, gogoratu, eta nik ez dut beste gehiago zer esango. Eta beraz, orain lehengo, esan bezala, aurrezkoa egingo dugu, bai? A todos y a todas por acudir al acto de, en homenaje a José Manuel Valenciaga Valenci. El día 14 hizo 9 años. En nombre de la asociación a la que perteneció y seguimos perteneciendo, os doy las gracias por asistir al acto. Gracias.
orain mendian gora abestuko dugu. Thank you.